Pozik eta zorioneko gatoz gaur, herri honetako eta eskualdeko honetako pertsona ilustre bat omentzera gatozelako. Aurten, 150 urte beteko dira, Bitor Garitorandia Ariño ilustre zaldibartarra jaio zenetik. 150 urte, 19. mende amaierako eta 20. mende hasierako euskalgintzako izen handienetako bat jaio zenetik. Eta arrazoi horregaitik, Gerediagak eta Zaldibarko udalak omenaldia egingo diote Garitonandiari martxoan zehar. Baina nor zan Bitor Garitonandia? Bitor Garitorandia Ariño 1876ko martxoaren 6an jaio zen. Hemendik oso gertu, Zaldibarko, Zaldua plazako zapatariko etxean. Euskaltzalia izen zan, musika konpositorea, tenorea, antzeslan idazlea eta euskaltzain ugazlea. Musikaren alorrean, Zamorako katedraleko maisu tenore izen zen, eta Donostiako orfeoia handitzen lagundu zuen 20. mende amaieran. Euskalgintzaren eremuan, argi astekariaren sorreran parte hartu zuten beste hainbat euskaltzalerekin, eta garai hartan idatzi zituen euskarazko hainbat antzeslan eta ipuin liburu. 1925 euskaltzain ugazle izendatu zuen euskaltzaindiak. Halaber, euskara estandarrean bultzatzaietako bat izan zen. Handi gutxira, hil zan Donostian, 1929ko abuztuaren 3. Hori dela eta, Zaldibarko udalak eta Gerediaga elkarteak ekitaldi sorta prestatu ditu Bitor Garitonandiari gorazarre egiteko. Oingotxoneri pasaukotze bat hitza. Eskerrik asko. Gaur aurkeztera gatozen ekitaldi sortarekin, Bitor Garitonandiaren ekarpena aitortzeko helburua daukagu, ez? Izan ere, adierazpen kultural ugaritan, sortzaile, euskaren aldeko ekintzaile eta herri dinamiketan eragile ere izan zen Garitonandia jauna. Argi astekarian euskarazko irakurketa sustatzeko saiakera egin zuen, eta euskal ohitura zabaltzeko borondate ere erakutsi zuen idatzitako artikuluen bitartez. Berak eginiko lana jasotzea, ikertzea eta zabaltzea garrantzitsua dela deritzogu Gerediaga elkartetik. Eta horregaitik, pozik hartu dugu jardunaldi hauen antolaketan parte hartzeko gonbitea eta eskertutea dauz. Elkartetik bultzatzen dugu ikerlari gazteen sariketa, Peio Zabartek irabazi zuen iaz, eta injustu Garitonandiari buruzko lan batekin. Eta horren lagin bat ezagutu ahal izango dugu erakusketaren bidez, antolatuko dan erakusketaren bidez. Beraz, gure egitasmoak lagundu egin duela jakiteak ere, ase betetzen gaitu, ez? Balio beza, Bitor Garitonandiari euskal kulturaren historia merezitako lekua aitortzeko. Kontu da, euskal pizkundean egon dira hainbat autore ezagunak izan direnak, ez? Lauazeta, Lizardi, Horixe, Azkue, eta da momentua Bitorren lana ere aldarrekatzeko. Gainera, iragarri genezake, Zabarten ikerketa 2006ko Astola aldizkarian argitaratuko dela, udazkenien, gutxi gora bera, eta aukera bikaina izango dugula, gure protagonista duguen pertsonari buruzko gehiago jakiteko, bere bizitza, bere lana eta bere lan esparruak ezagutzeko. Durangaldeko eta Euskal Herriko iraganaren ondare da Garitonandiaren ekarpena, eta lehen aipatu den moduan euskal pizkundearen garaiko ezinbesteko pieza bada. 19. mendearen amaieratik 20. mendera hasiera arte, kokatzen dugun mugimendu euskaltzale horrek lortu zuena izen zen euskal kulturarentzat espazioak zabaltzea, irabaztea eta hizkuntzaren defentsa eta kulturaren balio berritzea oinarri izanik. Sasoi hartan, lortutako eraginaz gainera, geroago euskaltzalentzat ere referentzia izan zen. Eta zeterako, 1977an Gerediaga elkartearen sortzaileek kultur esparruen araberako batzorde bat martxan jarri zutenean, antzerkigintza eta zinea sustatzeko batzorde horri, Garitonandia izena ipini zioten. Modu horretan, nahi zutena esan, bere lana omentzea, ez?
gure jardun geizena izen da iraganaren ingurukoa, ez? Horretaz berba egin dugu, baina argi dugu Garitonandiaren oroimena lantzeko egingo dugun ariketak etorkizunerako pistak ere hemen ditzakela, ez? Orain eta gehiago, Euskal Herrian, Euskararentzat pizkunde berri bat aldarrikatzen ari garen aldi honetan. Gabiz hor, behin eta berri aipatzen pizkunde berri bat dugula gure aurrean, da eredu hartuta baliagarri izan daiteke. Beraz, martxoan antolaturiko ekimenetan parte hartzeko deialdia egin nahi dugu, bai herritarrei, Zaldibartarrei, bai Durangaldeko biztanle guztiei, eta baita euskal kulturaren aldeko jakimina duten guztiei. Eta honekin, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri Gotzon eta Geredeareari bebai Zaldibarko udalarekin batera elkarlanien ekitaldi omenaldi hone guztiak antolatzen laguntzie gaitxik. Aipatzea, Zaldibarko herriak laugarren omenaldia ingo dotza Bitor Garitonandiari. Azken oindala 50 urte izen zan, orduan bera jaiotzako 100. urte hurrenean, eta oinonda 50. urte hurrena barriro erabaki dugu ekitaldi desberdinak antolatzia. Guztira martxoan zehar izango dira ekitaldixek. Leloko ekitaldie, aipatu da moduen Garitonandiaren ibilbide ezagutarazteko erakusketa bat egongo da. Erakusketa liburutegi eraiki lokal honetan izango da, martxoaren 5-etik 15-era, eta bertan baukiko guz panel informatibue, Garitonandiak idatziriko partiturak edo liburuek ikusgai aukingo doguz. Eta erakusketari irekiera emoteko, martxoaren 5-etan irekiera ekitaldixe izango da. Eta gero aipatzie bebai erakusketak ordutegi desberdin aukingo da bela, eta baita bebai bizita gidatu batzuk behingo dugu zela, eta horretarako izena mon beharko dela. Horrek argibide guztiak egitarauan bertan dauz. Bigarren ekintza martxoaren 6-an, Garitonandiaren omenezko lehenengo ipuin lehiaketako sari banaketa egingo da. Literatur lehiaketa abendutik urtarrilera bitartean jokatu zen, 8 eta 12 urte bitarteko ume zaldibartarrak parte hartu bela. Guztire 38 ipuin aurkeztu dira, eta orain baiaz sariak banatzeko unea da. Eta ekitaldixe ospitale ondoko kaperan egingo da 6:30. Biharamunean, martxoaren 7-an, Euskaltzaindia Zaldibarrera etorriko da. Euskararen akademiako kideek eta udal ordezkariek jendaurreko batzarra egingo dugu udaletzien 12etan. Euskaltzain ugarle izan zenari gorazarre eitzeko. Eta bide batez, Joseba Sarrionandia idazleak bilera hori baliatuko du, Bittor Garitonandiaz eta Zaldibarko literaturaz berbaitzeko. Eta omenaldi sorta musika doinuekin amaituko dugu, Donostiako Orfeoiak eskainiko dau, azkenen kontzertu bat, Olazarko frontoian. Emanaldi hori martxoaren 14-an izango da, 7:30. Eta sarrerak otsailaren 23-ti martxoaren 6-ra egongo die salgai 5 euruen udal liburutegian. Hau da prestatu dugun egitarau oparue. Euskera, musika, konposizioe, literatura, kazetaritza, ondarea eta barbat, Garitonandiak argi izpi zabal bat ekarri zuen dena egiteko zegoen garaian. Amezlaria izan zen eta bete-betean asmatu zuen martxan jarritako proiektu bakoitza jendarteratzen. Ezinbestekoa dugu bere figura merezi bezala oratzea. Iraganetik ikasteko, aurrera begiratzeko eta gure irrikide ilustre honi merezi daben lekua eskaintzeko.